bi asteetan, gurasoak ez ziren Gregorengana sartzeko gai izan, eta sarri entzuten zien arrebaren lan beharria goraipatzen. Naiz eta ordara arte, maiz egin zioten herrieta fundamentu gutxiko neskatilea zela eta. Baina orain, askotan, Gregoren gela horrean zain egoten ziren biak, aita eta ama. Arrebak txunkunketa egin bitartean, eta irten bezain laster, zehatz kontatu behar izaten ziren gelaren barrualdeak zer itxura zuen, Gregorek zer zuen, nola jokatu zuen, eta hobekuntzaren baten seinalarik ote zen. Amak kesita egin nahi zion Gregori lasta, baina aitak eta arrebak hasieran eutsi egin zioten zentzuzko arrazoen bidez. Gregor adi egoten zen entzuten dena honetziz. Horrengo batean, baina, indarrez eutsi behar esan izioten amari, eta ohiko hasi zuen. Utzira zu Gregorengana sartzen, zeme urrukarria, etzarrete jabetzen berarengana joan behar dudala. Orduan, Gregorek pentsatu zuen, agian ona izango zela ama sartzea. Enoski egunero, baizik eta astean behin edo. Arten dena ulertzen zuen, arrebak ez bezala. Kementzua baina artean umean, eta agian ume baten arrinkera baino etzen izan alako lan astuna berregain hartzea. Laster bete zen ama ikusteko Gregoren goria. Gurasoak alako bekurenez, Gregorak ez zuen egunez lehoan agertu nahi izaten. Lurreko 2 metro kuadroetan ezin zen askorik narrazean ibili. Gauez zaila zen, lasai egotea, zeteak laster ez zion batere atseginik ematen eta. Entretenitza aldera, paretetan eta zabaian gora eta behera arrastaka ibiltzeko ohitura hartu zuen.